espagueti. Bueno, baina, hemen ikustezu bezala aigea espageti batzuk egiten. Hau zela, jamoinora beikoa. Beikona, tomatekin. Eta gero dazkeu hemen, espageti batzuk eositu txuri, ez dakit zer dien. Arrozanak izango dira igual? Arrozanak izango dira igual, dira, etxuen, Ja, zerbeza bukatu zaizkigu, baina izugarrizko uzai gozoa dago. Gurekin non daude? Hortxe nola anatzen dugu gure iziak. Ahí está. Erakutsiko izkizuet, nolako espageti dien, zemuzko kasatzen. Vale, hau ja, praktikamente. Hor, gozen espagetiak ikustea. Mira, hola ya. Hau ja kenduko ez, bale? Hola, fin-finek eta Fin-finak. txuri-txuri. Aita amak Eta ero botako jo hemen, ostras, lehenko negozi du Japonen. Aita, jetboitze jartzea, hola? Ez, hola, Kyoton, hola, pikantea zan, zera bat, espezie batzuk, oso goxo, hemen, eta hau botako jo. Vale, ba. Zemuzko katatzen zaizkio. Zorte hon.